Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz estreinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. Netflixen hasiko dugu aste honetako ibilbidea, Power dokumentala aurkezteko, Amerikar Estatu Batuetako poliziaren historia ustelari buruzko dokumentala da. Eskubide zibilen garaiko milaka matxinaden aurkako erreakzioak poliziaren basakeria gainkargatu zuela eta poliziaren militarizazioa ez zela norabide bakarreko bidea izan azaltzen eta salatzen du lan honek. Prime Video plataformatik aldiz, Ferrari filma, euskeraz azpidatzia eta bikoiztua, Michael Mann zinegile handiaren film berria, Adam Driver, Penelope Cruz protagonista dituena, 1957ko udan girotua Enzo Ferrariren, Ferrari autofabrikatzailearen sortzaile italiarra, borroka pertsonal eta profesionalak jarraitzen dituen filma da. Filminetik, bi film gomendatuko ditugu. Lehenengoa Patterson, Jim Jarmusch zinegile estatubatuarraren harribitxia da, poemak idazten dituen autobus gidari bati buruzkoa. Urteetan zinema estatubatuar independentearen ikono nagusietako bat izan da Jarmusch eta film honekin sari ugari bereganatu zituen. Bigarren filma Les Miserables, Miserableak, film frantziar zirraragarriare ikusi beharreko horietako bada. Stefan Ruiz polizia delinkuentziaren aurkako brigadan hasi berri da Paris ekialdeko aldirietan, han bi lankide berria ezagutuko ditu, Chris eta Wada. Auzoaren kontrola eskuratzeko lehian dabiltzan talde antolatuekin eskarmendua duten bi agente. Thriller poliziako dramatiko aparta da. Eta azkenik, primeran plataforman bi eduki. Lehenengoa, Algaraka, bakarrizketa lehiaketa, Euskal Herriko bakarrizketa lehiaketa da, 3 kanporaketekin eta finalarekin. Bergarako jardun euskara elkarteak, Goiena komunikazio taldeak eta primeran plataformak antolatua. Lehen saioko humoristak, Xamin Fernandez, Mikel Iriarte Josemiel, Asier Galartza eta Maider Treviño izango dira. Eta amaitzeko, berria ez den arren, irmoki gomendatzen dugun telesaila berreskuratu nahi dugu. Arkitekten norbegiarra. Hiribizitza errotik aldatu den gizarte bat aurkezten du. Tonu satirikoa erabiliz, gizarte hartzen ari den norabide kezkagarriari buruzko galdera sakonak egiten ditu eta gustatuko litzaigukena baina gertuago dagoen etorkizun beldurgarria islatzen du. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Bide batez, aurreko asteetako gomendioak ikusi dituzue? Aipatu iruzkinetan.